Kaixo lagunok, gaurkoan krepa egingo dugu. Horretarako pausuak erakutsiko dizkizuegu. Animo! Higienea mantentzeko lehenengo pausua eskua garbitzea izango da. Hauek dira erabiliko ditugun osagaiak. Mantekila, gatza, marrubiak, platana, Nutella, esnea, nata, arrautzak, irina, azukrea. Eta sukaldatzeko materialak hauek dira: espatula, goiara, rastrilloa, krepera, bola, brotxa eta manga pastelera. Masa prestatzeko lehenengo pausua mantekila agurtzea da. Ondoren bi arrautz zatituko ditugu. Eta nahastu. Hurrengo pausua esnea eta irina botatzea da, eta dena elkarrekin nahastuko dugu. Nahasteaz bukatzen dugunean mantekila botako dugu. Orain azukrea botako dugu eta berriro ere dena nahastuko dugu. Atera zaigun masa poto batean botako dugu. Hortik gero erresago botatzeko kreperara. Lehen sobratu zaigun mantekila kreperan zabalduko dugu brotxaren laguntzaz. Mantekila jartzen dugu krepa ez hausteko. Orain masa krepera mutatzen dugu eta rastrillarekin zabaltzen dugu. Bide batez, esan nahi dizuet erabili ditugun elikagai ia guztiak Martinaren baserrikoak dira. Honekin batera, proposatzen dugu jangeran kilometro zeroko elikagai gehiago jartzea. Masa ondo egina egon arte itxointen dugu, eta gero Nutella botatzen diogu. Krepari forma emateko krepa erritik zatitzen dugu. Gero kreparen alde batean Nutella jarriko dugu eta bestea berriro doblatu egingo dugu. Plater bat hartuko dugu eta krepa hor jarriko dugu. Orain dekoratzen hasiko gara. Txokolatea jarriko dugu. Eta aukeratu ditugun osagaiak jarriko ditugu. Kasu honetan nata, platana eta marrubiak. Eta hau izan da emaitza. Bon appetit!